Egun ondan hori. Urtero bezala, Txabi Etxeberreta omenetzeko gaude hemen. Historian zehar, Euskal Herri langileak prezio oso altua ordaindu du bere borrokagaitik. Nazio eta klase gazatikak buruzko kontakizuna kontrolatzea funtsezkoa da. Etorkizuna bideratzeko aukera ematen du, edo kontrara. Zapalduak desmoralizatzeko aukera. Horrek azaltzen du Espainiako eta Frantziako estatuek Euskal Nazioa askapenerako mugimenduaz egiten duen irakurketa interesatua. Borroka armatuaren amaieran ondoren bere helburua ez da soilik dama exigitzia, baizik eta edozein erresistentzia iraultzaile mota deslegitimatatzea eta Euskal iraultza sozialistaren memoria ezabatzea. Espainiako estatuak Euskal Herriari zapaltzaile nagusi den heinean biktimismoa sistematikoa bultzatzen du bere indarkeri monopolio blindatzeko. Diskurtso horrek elikatu du neofrankismoaren goragakada. Komeni da gogoratzea nortzuk sortu zuten Vox eta nortzuek eman dioten zilegitasuna egungo fasismoari. Ustezko biktima, asko eragila estatalak ziren. Ezin dire herri zapalduekin parekatu. Historia argia da, kolonizatzaileak eta konkistatzaileak ez dira biktimak. Palestinako sionistak, Vietnameko estranburtarrak, Stalingradeko naziak edo Irlandako britaniarrak ez ziren bezala. Testu inguru horretan, sozialdemokrazia autonomistak estatu markoa erreproduzitzen du, estatuaren biktimak. Baztertzeagaitik deitioratzen da terrorismo espainolari egiten diko kritikak, bizikidetzaren aurkako eraso, giza saltzen ditu eta herri elkartasun erreprimitzen duen bitartean ekitaldi instituzionalan parte hartzen du. Elkar bizitza, kontzeptua klase borroka eta nazio askapena dezaki batzeko trampa ideologikoa da. EH Bilduren inguruan sistemaren ezkerra egal giza jokatzen du. ERC edo BNG ekin bat eginda. Memori inklusiboa erreformistaren aurrean memori iraultzaile aldarrizkatzen dugu. Iraganeko borroken zilegitasuna defendatzea, oraingoak eta etorkizunekoak sostengatzeko. Horregaitik mantentzen dugu bizirik Txabi Etxeberreta gazte intelektuala eta estrategaren oroitzapena. 23 urtekin borrokan eroritako etako lehen militantearena. 1978ko bere hitzek indarrean jarraitzen du. Erreformismo nazional eta sozial espainiar eta frantziar imperialismoa indartzen du. Euskal Herriaren arazoa bakarra delako eta erantzun integrala eskatzen duelako. Gora Euskal Herria eskatuta! Gora! Gora iraultza sozialista! Gora! Eusko gudaria gara, Euskaria eskatzeko, Erdurik daukago dola bere aste zenbateko. Eusko gudaria